ongi etorri beste bideo batera. Berriore, Vasili Platov anaiaren amaiera artistiko batera. Men, txuriak irabazi behar du. Ematen du beltzak dakala abantegi guztiak, dama badaukalako, baina txuriak ere bere abantegiak baditu, batez ere H6PI. Bi mugimendutan kuratu behar duelako eta errege beltza oso urrun dagoelako hortik. Beraz, lehenengo mugimendua errazak dira. Airu, hakeman, ez daka besteik egiteko, errege C5, B4, jake, noski, erregea bosta gero gauza berdina da, errege B5 eta gero partidaren antzekoa da. Ikusiko dugu bezala. Bueno, errege C5 da kilera kontatzen duna. B4, eta orain errege B5, alfil C6. Gero ikusiko dugunez, aldaera nagusian honek irabazten du. Baina hau atzeatu egin dezake beltzak, hemen errege C4 jokalastuz. Alfila D5, eta noski ezin da jan, errege D5 gero zaldia E7, eta dibidez, errege E6, zaldia F5, G5 edo erregea bost H7 eta horrengo mugimenduan kolatuko du. Eta damarekin ere ezin da jan, orain doblea B6 delako, zaldia B6. Beraz, alfila D5 gero, errege B5 da mugimendu bakarra, eta orain lehen bezala alfil C6, hake. Aukerak, erregea C4 oso txarra da, zaldia B6 ematen duelako. Alfila C6, erregea C6, zaldia E7 jake, eta lehen bezala errege D7 adibidez, zaldia F5, kasuetan ez denez jake, zaldia D8, H7, zaldia F7, zaldia H6, eta hori irabazi dago, zaldia hon mantendu egin behar da hemen, eta pila hauek irabaziko dute. Eta errege A6 ez da ere erantzun bat, alfila B7 jake, errege B7, zaldia D6, jake bikoitza, eta berrirore partida irabazita dago. Eskerrik asko gore egoteagatik eta beste bideo batera arte.